euskararen egoera desberdina bai Lapurdiko kostaldean eta Lapurdi barnealdean desberdina igual mendi hauetarik hurbilago eta Baionatik hurbil. Hemen jendetza gutxiago ere bada, beraz nahitez eskolari buruz egiten den indarrak urte batzu barne erakusten ditu benetan bere ondorioak. Garai bateko jendeak euskaraz zakienak ez du gero gehiago erabiltzen, nekazari munduak erabiltzen zuen. Indar handiz abiatzen da berriz eskoletatik, lehen familietatik abiatzen zen bezala, gaur egun eskoletatik, ikastolatik. Herriunen erdia baino gehiago kanpotegina da eta parte hon bat Frantziatik. Beraz, jente hau integratzea euskarari buruz nahiko zaila da. Lortu behar dugu bertako bizitegiak, bertako jendearen zategotea eta hortan noski euskarak ere eta eskualduntasunak bide gehiago izango lukete. Abertzaletasuna gauza bat da eta esango nuke euskararena beste batela. Euskararen garapenaren kontra deklarazioz, deklarapenez hemen gaindi nehor guti gelditzen da. Abertzale ideiaren eta sustengatzeko bertze askoz ere jende gutxiago dabil gure herri hautan ere, hortan ez da ilusiorik egin behar. Euskarak berezko bidea egingo du, biztan da, oinarri nunbait abertzaletasunaren oinarri, baina abertzaletasunak bide asko badauka egiteko iparraldeko gure herri hautan, nik uste.